oso sarrera polita eman dio itzaldi honi edo saioari, hori klima aldaketa zer da, zeba gaude klima larrialdi batetan, zelako askartasunakin nahi dia gauzak aldatzen, historikoki atzera begiratzen baldin badeu, eta ez, ba, NASAren bideo hori oso polita da, eta jartzen gaitu pixkat kontestu horretan, ez? Beti, urrengo belaunaldiak, eta urrengo belaunaldiak, urrengo mendean, da ez hemen gertatzen nahi da, jadanik, eta irtenbideak gaur baino atzo aurkitu behar izan genitun jadanik, baina bueno, ja berandu gabiltz, horrela berandu gabiltz, oso berandu, eta orduan ezin dugu denbora alferrik galdu, bai. Eta bueno, ba nere saioaren partea bada beste ikuspuntu batetik, Elena Maiak komentatu du, eznik lan egiten dut perspektiba soziokologiko batetik, hau da, ekologia edo natura, ingurumena eta gizartea hitz egiten dudanean, harina ez ere ekonomia hitz egiten, enpresetaz, kulturaz, identitateaz eta gauza guzti hori, ez? Gizartea, ingurumena eta gizartea, ez? Azkenean gure buruan daude kontzeptu horiek, guk asmatu ditugu kontzeptu horiek, berez benetan ingurumena eta gizartea ez dira existitzen. Dena da sistema oso konplexu bat, baino ba, mapak egite ditugun bezala, ba, leku batetik bestera joateko, eta ba, bueno, guk semantikaren bidez, ba, munduarekin hartu eman bueno, logiko bat, gure logika bidez egiteko, ba, asmatze ditugu horrelako hitzak, baina semantika oso importantea da. Beste semantika bat erabiliko bagenu, inuitak izango bagina, edo Amazonaseko beste tribuetako pertsona bat edo Afrikako beste pertsona bat, edo auskalo, edo orain dela 200 urteko euskaldun bat izango bagina, euskaldunak izango bagina, ba, segurazki, semantika bat zenuk erabiliko, orduan mundua ulertzeko, eta bere arazoak eta bere irtenbideak ere bilatzeko alegin horretan, ba, beste perspektiba bat eukiko genuk, ez? Bueno, banik esaten dudana da, ba, klima larrialdia benetakoa dela, oso gai potentea dela, baino badaudela beste seinale gorri batzuk, bere bai, bai? Eta ingurumena hitz egiten dugunan ez dugula bakarrik klima hitz egin behar, bai, egunkarietan eta teleberrietan normalean jadanik azkeneko 10 urteetatik ona gero eta gehiago ingurumena hitz egiten dugunean CO2a, klima aldaketa, Pariseko akordioa eta barrez eta horrek dominatzen du diskursoa, bai? Baino diskursoei erreparatu zere bai kontutan hartu behar dugu, ba, beste arazo batzuk ere bai direla klima larrialderekin konektatuta daudenak, ez? A ber, pasa dezakean. Bueno, ba, hau da, seguraski, hainbat, ez dakit, kurtxoetan, hainbat lekuetan, guk gure buruaren semantika, gure buruaren mapa, jasangarritasunaz, hitz egiterakoan zer etortzen zaigu lehenengo gauza, ez? Bueno, ba, ingurumena, gizartearen erronkak, edo gizartea zer den asmatzen badugu, oso kontzeptu likidoa delako ere bai, eta ekonomia ez da bakarrik merkatua, baizik ekonomia da baliabideak eta nola zer kontsumitu, zer ekoiztu eta nola banatze ditugun horiek, eta zergatik, ba, sistema ekonomikoa orekan egongo litzateken leku hori, hori rifarre hori lortuko bagenu garapen jasangarri batetan egongo inakela. Vale. Hori da orain arte pixkat buruan euki duguna, bai. Egia da, oreka horretatik gero eta urrutiago gaudela. Osea, globalki ikusten baldin badugu ere, ez gau, 1992an gutxi gora bera txertatu zen diskurso hori, Rioko lurraren gailurrean, eta hortik Kyoto, eta hortik hainbat ekimen, nazioarteko ekimen sortu ziren, baino, egia da, denbora pasala, ekonomiaren metabolismoa puztuz doala, etengabe, esponentzialki, bai? Eta hori neurtzeko modu bat, ez da bakarra, baina da, barne produktu gordinaren azkuntzari erreparatzen baldin badu, ikusten dugu globalki, mundu mailan, ehuneko 2-3an, bataz beste, egondela handitzen, munduaren barne produktu gordina, hau da, merkatutik pasatzen diren ondasun eta zerbitzu guztien merkatu balioa, bai? Eta hori, hasiz doala, esponentzialki, epidemia bezala. Bai, epidemikok, guk daukagun epidemia, arazol oso zaila da konpontzeko, dinamika epidemiologikoa esponentziala delako. Bai? Eta horrek zer ekartzen du? Ba, horrek ekartzen du izugarrizko talka naturarekin eta
askotan gizartearen parte oso handi batekin, bai? Ekitateren aldetik adibidez, Elisa komentatu du etika, justizia eta justizia soziala, ez? Ikusten dugu nola garapen eredu batek, eta gero grafikaren batera kutsiko dut, nola oraindik ari den iparra eta hegoaren arteko ezberdintasunak handitzen. Uste dugu, eta badaude metrika batzu ikusteko, bueno, pobrezia jaisten ari dela, bueno, depende, pobre izatea baldin bada dolar bat irabaztea egunean, bai, ikusten dugu China eta India eta Brasil eta horrelako herrialde megapopulatu horietan estadistika horiek hobera dijoazela, eta horrek dauka eragin estadistiko bat mundu mailako mundu mailan. Baina, baldin bagoaz, pobrezia beste modu batera ere definitzerako orduan, beste metrika batzuk edo erabiliko bagenitu, egia da, bataz beste, ari direla handitzen edo hobetzen indikadore, garapen indikadore batzuk, baino, adibidez, beste batzuk okertzen ari dira, eta iparra eta goren arteko ezberdintasuna areagutuz doala. Bai? Bueno, globalizazio ekonomikoaren gatik, gero eta talka nabarmenagoa ikusten ari gara. Bai? Hor, funambulismo zail batetan gaude, ikusten dugulako indikadore batzuk aurrera doazela, baino beste potolo batzuk atzera doazela, eta oraindik gaude metabolismo gaurko eredu ekonomikoaren metabolismo horren baitan atera ezinik, eta burbuia hori handituz doan egunero, ez, edo urtero. Honek baditu hainbat implikazio, ez? Ba, guk garapenaren inguruan lan egiten dugunean ere etortzen zaigu burura, ba, nekazari batzuk, hor, arroza biltzen, eta pozik, eta bueno, gutxirekin pozi daudela, eta ba, beste, eta nola hobetu beharko genuken beraien bizimodua gure perspektibatik, beti iparraldeko perspektibatik, nola neurtzen dugu pobrezia gure perspektibatik, eta ez gaite zenioan, eta zuek mundukidetik, seguro, hainbat adibide ukiko dituzue, hirugarren mundura edo munduaren hegoaldera joan eta pobre eta hitz egitea eta arraro begiratzen zaituzte. Zer da pobre, bai? Hain nola, zu ere bazea pobre beste maila askotan, ez? Egia da, unibertsalki baudela gai batzuk, hezkuntza, osasuna eta bar, pobreziarekin bat, edo hoien gabezia pobreziarekin oso korrelazionatuta daudela bizikalitatearekin, baino pobrezia neurtzeko garaian kontu handia eduki behar dugula. Bueno, hala ere, orain egoera honetan gaude. Bai, oza, mundua, epidemia bat, eta hemen galdera bat botako dizuet. Bioanistasunaz eta naturaz hitz egin nahi dut. Badakizue gutxi gora bera, gaixotasun emergente, ez? Pandemikoak izateko aukera duten gaixotasun horiek nondik datozen, eta hitz egin da asko ja irratian da horrela, ez? Saiatzen ari gara, ba, bioanistasunaren galeratik eta naturaren narriaduraren gatik, eta baino ze portzentaiatan uste duzue halako gaixotasun pandemikoak izateko potentzialekin animaliekin, osea zoonosiarekin daukatela zer ikusia. 1/5, 1/15, 1/50, 1/100 uste duzue. Animalien, osea, claro, mikrobioak eta animalitatik gizakira salto egiteko aukeratik. Aukera hori zenbatekoa izan daiteke, ze portzentaietan uste duzue? Bota edonork, bota zenbaki bat. Ta esango dizuet. 10, ez, gehiago. Gehiago, asko. Asko, zenbat asko. Ba, 80 bat edo, igual. Bai, ia. 1/70, bai. 1/70 gaixotasun guzti hauen jatorria 1/70ean animalien patogenotatik gizakira pasatzeko aukera horretatik dator 1/70, bai. Eta claro, esaten, vale, hori horrela da, eta ni, bueno, baina bioanistasunaren galera zergatik, osea, edo bioanistasuna naturaren degradazioa zergatik gertatzen da? Ba, gertatzen da ekosistemak suntsitzen ditugulako urbanizazioarengatik eta hainbat
dinamiken gatik, ez? Gutxogora intuizioa badokagu, ez? Ze portzentaietan uste duzue lurraren erabilera gaizto batek edo ekosistemen suntsitze horrek sortzen dituela halako zoonosi kasuak? Ze portzentaietan edo ze eragin uste, 10%, 20%, 40%, 70%? Badakigu animalitatik datorrela, baina jatorria dela ekosistemen suntsitze hori. Entzuten da, nekazaritza munduan zehar dela agente kontaminantiena lurrendako, ez? Orduan, imaginatzen dut hortik etorriko dela, ez da? Nekazaritza intensiboak badauka zer esan, claro. Batez ere, hori behitegiak eta txerritoki intensiboak, eta... Bueno, hor jarriko izuet, baina bertzen bali ma da. 30%, bai? Osa, lurraren erabilera gaizto batek... nekazaritza intensibo edo espansiboak eta horiek sortze dute ekosistemen degradazio eta galera izugarri handi bat. Horrek ekartzen du, bueno, ba, gure eskudoa, dala naturak beti defendatu gaitu, ekosistema osasuntxuek defendatu gaituzte patogeno hauetatik, ze patogeno hauek beti bizizan dira animalietan, baina ez dute salto egin horren beste gizakira. Bai, alako konexio hain gizakia eta animalien arteko konexioa gero eta gertuagoa da, gero eta mezago gertatzen da, orduan, klaro, probabilitatea patogenoiek salto egiteko, intuitiboki oso simplea da pentsatzea, gero eta handiagoa dagoela. Ba, gaixotasun emergente guztien 30% hori dator zuzenean, ja evidentzia dago, ba, ekosistemen degradazio batengatik, ez? Hau da, bionistasunaren galera batengatik. Orduan, claro, txaponaren bi aldeak ikusi baritugu beti, ez? Bai, klima aldaketa oso importantea da, bionistasunaren galera edo bionistasunaren larrialdia ere oso importantea da, azeleratua da klimarekin bezala, osea, ari gara gainera impulsore oso antzekoetaz hitz egiten. Bionistasunaren galerak bai dira batez ere lurraren eta ozeanoen erabilaren esegoki bat. Azkenean da ustiakuntza, gehiegizko ustiakuntza bat. Eta horrek azkenean sortzen du larrialdi sozioekologiko oso komplexu bat. Hau txampona da bi alde ditu, baina azkenean arazoa poliedrikoa da, erpin dauzkana da, baina bueno, hemen natura zitzen guet. Jartze dizuet horrela, ikusteko hori, ba, klima hitz egiten dugunean, eta Elisak oso ondo hitz egin du nondik datorren arazoa, eta, ba, pixkat globalki ikusteko, klimaren, bueno, CO2-aren emisioen iturriak bi dira nagusiki. Ba, da, erregai fosilen erabilera, bai? Eta hor, ja, 1985, gaur egun, ba, bota hor gutxi horan 1985-eko garrantzia dauka, edo emisio guztien 1985-a horti dator, eta beste 15 bat da, ekosistemen suntxiketagatik. Batez ere, lurraren ekosistemaren suntxiketagatik. Hau bat, seguraski beruntz jungo da, 1985 hori hemendik 10 urte barru izango da 1990, baino ez suntxiketaz gutxiagoango delako, baizik eta seguraski gero eta erregai fosil gehiago jarrituko delako erretzen. Auskalo, espero dugu ezetz, honi ematen diogun buelta, baino hor, kontuz portzentaiekin, bat aldatzerakoan beste automatikoki ere aldatuko da. Eta emisioiek nora doaz, batez ere atmosferara, iaia erdi atmosferara doa, eren bat gutxi gorara basoek eta ekosistemek zurgatzen dituzte, lur ekosistemek, eta beste 20%, hogeita gutxi, ozeanotara doa. Eta horre ere ozeanotaz gutxi hitz egiten dugu, baina ozeanoen azidifikazioa eta hor badaude aldaera oso importanteak, ekosistemen, ozeanen ekosistementarako oso arriskutsuak direnak, ez. Baina, bueno, horrik usten dugu, bionistasunaz hitz egiten dugunean, ere, edo basoetaz, edo ekosistemetaz hitz egiten dugunean, hitz egin dezakula, bai, klima larrialdiaz, eta bai, bionistasunaz. Eta ez da bata edo bestea, nik beti esan gut, bietaz hitz egin behar dugula, bai.
biodibertsitateak kinkalarrian dagoela argi eta garbi. Eta gero da evidentzia zientifiko handiago dago, eta ehundaka adierazle erabili genitzazken, hemen pare bat jarri izkizuet. Bueno, ba, lurrazalaren uniko hirurogeita hamabosta nabarmen aldatuta dagoela, giza ekintzen ondorioz, ez adibidez ez egunen uneko laurogeita bosta galdu dela jadanik, eta ozeanoetara jartzen baldin bago dugu, osea, gure interesa ba, euneko hamar inguru bakarrik dagoela egoera original batetan, ez, Virginia izango daiz bezala, ez. Beste guztia dago oso ustiatuta, ba, maila ezberdinetan, bai, edo... honetan ez denbora gehiagi pasako, baina badira oso, oso adierazle politak esatu dutena, bueno, ba, bionistasuna espezietara, bionistasunaren kontzeptua bakarrik espezietan, espezien kopuru edo dibertsitateen bidez deskribatuko bagenu, ikusten ari gara, nola, espezie, familia oso garrantzitsu gehienen aniztasun hori murrizten ari dela. Gero hor barra horiek ikuste dituzue, hor gorri, laranja eta berde, ba, semaforoa bezala, familia askoren ugaztunak edo landarerien espezie asko, ba, ja, desagertzear daudela, batzuk oso zaurgarritasun puntu batetan daudela, atzera ezineko ia buelta batetan, eta hori azeleratu sari dela, ez? Hor behian ikusten ez duet, ba, 16. mendetik ona, derbente nola, ba, 20. mendean, ba, ere bai, 19. mendearen bukaeran, klima larrialdiarekin batera, Elisak adierazi duen bezala, baino lurraren erabilera ere oso modu azeleratuan hasi eginda intensifikatzen, eta horrek eragin du, bueno, ba, espezieen desagerketa akumulatuaren ba, azelerazio izugarri handi bat. Bai? Bueno, horrela jarraituko genezake, gauza interesgarri bat ekarri nahi dizuet pixkat jabetzeko honek ere ze inpaktu dauzkan, ba, bueno, egin ditugu hainbat lan eta naturak gizarteri eskaintzen dizkigun hainbat eta hainbat gauza positiboak, bueno, pixka tipologia bat sortu egin dugu, eta, bueno, ba, 18 talde erraldoi sortu ditugu horrez, ba, bai, jakiak, energia, eta hainbat gauza, ez, eskaintzen dizkigu naturak, ez. Bueno, ba, ikusten dugu, azkeneko hamarkadetan, naturak eskaintzen dizkigunia gauza guztiak benuntzoa zela, bai, baino, badira gauza batzuk goruntzoa zela, eta hori da batez ere, bueno, ba, energia, elikagaiak eta materialak, hau da, lehengaiak, metabolismo ekonomikoarentzako behar-beharrezkoa diren lehengaiak. Oie, gora doaz, ia beste guztiak beruntz doaz, bai? Hori ikusten ari gara talka bat, oso talka nabarmen bat, eta lehen komentatu dizuen da bezala, impulsore nabarmenena, o nabarmena, da metabolismo ekonomikoa, bai? Ze eredu sortu dugun, zeinek behar ditu lehengai hauek gero eta azkarrago eta gehiago metabolizatu kontsumo eta produkzioa mantentzeko, beraz, hazkuntza ekonomikoa portzentai batetan, 1-2, 1-3 eta bar, mantentzeko. Eta hemen anekdota bat, nik ekonomia ikasi nuen Sarrikon, orain dela pare bat hamarkada baino gehiago, eta oraindik ez dut ikusi, eta ekonomiako irakaslea izan naiz, eta oraindik ez dut ikusi inun tratado ekonomiko bat, Frogekin eta bar, zeinek esaten duen, ongizaterako munduaren edo komunitate baten ongizaterako zein dan hazkuntza minimoa, behar den minimoa. Eta bete esaten da, beneko hirua gutxi gora behar da lanpostuak mantentzeko. Baina hori da, bueno, ez dago frogatuta ere ez. Bai? Dagoena da, azkeneko evidentzia bat, dagoena, zeinek esaten du hori jeisten denean, bueno, ba, gure eredu ekonomikoaren instituzioak nola antolatuta dauden ikusita, ba, horrek lanpostuetan eta barrean daukala eragin bat, baino beti ere gure sistema instituzional, politiko eta egitura berdinak aztertuz, inoiz beste egitura batzuk innovatuz, bai? Bueno, badira bionistasunarekin, ba, Pariseko akordioa bezala egon danan 2015-an, eta hori da gure
gure, ez dakit, mugarria hundiena, klima aldaketa, Kioto izan zen, orain Paris, ez? Hemendik 10-20 urtetara, agian beste bat Johannesburgo izango da, auskalo, baino, dakiguna da, bionistasunerako oraindik ez daukagula horrelakorik. Ez da, ezin da indize bat sortu, adierazle bat sortu bionistasunerako. Bionistasuna oso gai poliedrikoa delako. Ez da bakarrik espezien anistasuna, da espezien anistasuna, anistasun biokulturala, da anistasu ekosistemean anistasuna, eta bar, zientzilariak, eta ni hor saiatzen ari naiz ere bai pixkat, debate honetan sartu ze punturaino posible dugun Parisek sortutako helburu bat esartzea adierazle orokor bat erabilita. Bai? Ze, adierazle on bat gabe ezin da mapa bat sortu gizartea mugarri batera heldu alizateko. Baino, bionistasunaren kudeaketa klimarena baino askoz ere konplexuagoa da. Askoz ere gai gehiago ikutzen dituelako. Ezin dugu dena ba klimarekin, esatu bueno, ba CO2 ekibalentea litzatekeen gas kopurua neurtu behar dugu, bai? Horrek badaukigulako horrek ze ondorio daukan beroketa efektuarekin. Hori ja oso ondo aztertuta dago, oso ondo, eta orduan hor badaukagu erlazio bat zeinek erabili dezakegun ba, gure helburuak finkatzeko, CO2 emisioen helburuak finkatzeko. Bionistasunarekin ez daukagu orain arte egindakoa, eta 2010-ean jarri izan martxan, Aichi, Japoneko hiri baten izena da, Aichi helburuak esarri ziren 20 helburu, hainbat, hori ingelesez dago, hor, 20 helburu orokor, hemen esan nahi nuena da, orain dela 10 urtetik gaur arte, 2020 arte, hor bazeuden helburu horiek iaia guztiak gehienak ez dira bete, oso urruti gaude sarri ziren helburuetatik, eta orain post 2020 beste helburu batzuk sartzeko eztabaidetan dago komunitate zientifikoa eta Txinan hemendik hilabete gutxitara ezarriko dira ba beste helburu batzuk, eh? Baina segurazki ikusiko du nola hemendik 10 urtetara ez ditugun beteko, ere bai. Eta horregatik da hain importantea adierazle oso ez dakit robustoak eta intuitiboak eta erabiltzea gero hoiek herrialde guztietara pasal izateko. Bai, iparrean eta hegoan, bai? Oraindik egia da hegoa daukala bionistasun mailarik altuena eta iparrak ari dela klimarekin bezala erantzukizun ezberdindu bat bionistasunaren galeraren ikuspuntutik ere bai, bai. Ez delako bakarrik bertako nekazariek edo bertako industriek eta sortzen dituzten gauza baizik eta berriro esango dut, metabolismo ekonomikoaren ondorioz, eta hor daukagu nazioarteko komertzioa eta bar, ba hor badaude eragin batzuk non hemengo kontsumoak eta hemengo produkzioak hegoaldeko herrialdeetan ere izugarrizko eragina daukan, ez? Eta oso estadistika polita daude, pasako izkizuen nahi badin behar noizbait, baina nola hainbat hemen kontsumitzen ditugun, hemen esate Euskal Herrian ez, esa, iparrean ez, kontsumitzen ditugun ondasun askok eta askok, edo gehienek daukate bionistasun esto, nola esaten da? Eragin bat edo aztarna bat, bai? Oso urarekin gertatzen den bezala, bai? proiektzioak 2050-era ez dira oso onak. Daukagun evidentziarekin eta klimaren larrialdea izanik bionistasunaren galerarako beste iturri potente bat, badaude bost iturri potente, lurraren eraldaketa, espezie inbaditzaileak, kontsumo, bueno, edo ustiak eta gehiagizko ondasunen ustiak eta beste bat da, bueno, esto, kutsadura, bai, uraren kutsadura, airearen kutsadura, eta beste bat da klimaldaketa. Klimaldaketa da bionistasunaren galeraren iturburu, bost iturburu potenteetako bat, bai? Eta hori kontutan hartuz, eta ikusita ze inertze dagoen bionistasunaren galerarekin, badira hiru agertoki, 2050-era oso orokorra direnak, bat da
mundua gero eta, bueno, ba, optimistagoa dela garapen edo, bueno, garapena baino, hazkuntza ekonomikoarekin, komertzioa erabiliz eta horrik sortuko duna, segurazki izango da, espezietaz hitz egiten baldin badugu, espezien aniztasunaz hitz egiten baldin badugu, galera izugarri bat, segurazki, ehuneko bosteko espezien, ehuneko bostaren bosteko galera antzeko bat, bakarrik hitz egiten ez, hiru hamarkadetan, eta noski, metabolismo ekonomikoaren gatik, honek egingo lukena izango da, naturatik jasotze ditugun ekarpenak, hori NCP hori da, Nature's Contributions to People, bai? Naturak, gizarteari, edo jendeari ekartzen dizkion onurak, ba, oso handiak izango dira, lehen gaiak, kontutan hartuko bagenitu, askoz ere lehen gai gehiago erabiliko genituzke, 2050erako bidean optimismo globalizatu bat egongo balitz, hau da, gero eta guztiak eta intensiboago bat egongo litzateke, eta naturak eskaintzen dizkigun erregulazio zerbitzuak, bai, bai urarena, klimarena, nutrientena, eta bar, horrek ere berakada bat izango luke. Eta hori, konparatu genezake, beste agertoki batekin, non blokeak kooperativismo global batetik, bai, kooperativismo hazkuntza ekonomikorako, bai? Baina hori, horrela izan beharren, izan dela, ba, 1950garren hamarkadetik onaino, gutxi gora beraz, globalizazio eredu hori eduki dugu, orain hori zalantzan jartzen ari da, eta blokeak sortzen ari da, mundua erregionalizatzen ari delaren astarna batzuk edo, bueno, ere baditugu, eta kompetentzia regional hori gertatuko balitz, ere, emisioak, klima aldaketa eragiten dituzte emisioak, ere oso handiak lirateke, kompetizio horrengatik, ez, blokeen arteko kompetizioarengatik, eta horrek ere naturaren gain, ba nahiko emaitza txarrak izan lituzke. Badago beste bat, beste agertuko bat, non gauzak aldatu egiten ditugun, politika aldatu egiten dira, eta hemen interesgarriena ikusten duguna, nola, lehen gaien ustiakuntza ez dela negatiboa, osea, ez dago deshazkuntzarik. Dago oraindik hazkuntza bat, baino bestea baino askoz ere mugatuagoa, baino interesgarria da ikustea espezieen galera ere emango dela, bai? Eta hau da klima aldaketarekin bezala, hau ez da termostatu bati eman eta magikoki pum gauza gelditzen ditugu eta atzera buelta daukan gauza bat. Osea, natur sistemak edo sistema klimatikoak badauzkate inertzia oso potenteak. Egin dezakeguna da, frenatzen joan, hau da, kotxean joatea da, azeleradoretik oina altxatu eta martxa murrizten joan, eta frenoa jarri, bai? Baina zu ezin zara 120ra joan eta freno manoa derpete jarri, bale? Hor, ezin da, osea, hor badau, fisikoki, badaude arau fisiko batzuk, hori ezin desun egin, bai? Bueno, eta ja pixkat, gai hauekin bukatzeko, ekitatearen puntua jorratu nahiko nuke. Eta horregatik esan dut, arazoa ez dela ekologikoa, ez dela ingurumenarena, ez dela ingurumena ulertuta klima, natura, baizik eta gizarteak badaukala hor izugarrizko erronka bat, eta da ekitatearena. Nik asko lan egiten dut baloreetaz, bai? Eta hor, balore batzuk galtzen ari gara, hor, latenteak ditugun balore oso importante batzuk, zaintzarena eta denok dauzkagunak, ez dira, ez ditugu gure egunerokotasunean lehenesten, eta horrek badu bueno, efektu multiplikatzaile bat gauza guztietan, baina baloretaz ez dut hitz egingo gaur, ekitateaz bai, eta hemen hau da oso grafika interesgarria, hau evidentzia, osea, datuetatik eratorritakoa da, eta hemen ikusten dugu nola beko egean, bai, hori ikusten dugu mundu mailan, banatzen baldin badugu munduko populazio guztia bere errenta maila kontutan hartuz, bai, ikusiko genuke, bueno, ba, 110 pobreena, 120 pobreena, 150, ba, klase ertaina egongo litzateke 150 eta 70 garren gutxi gora bera tarte horretan, hortik aurrera ja oso aberatsak diren batzu dira, eta ikusten duzu hor azkenean eskubialdean
grafikak adierazten duela uneko larogeta marra, gero larogeta meretzia, larogeta meretzi koma behatzi, larogeta meretzi koma larogeta meretzi, eta larogeta meretzi koma larogeta behatzi dut, larogeta meretzi hau da munduko pertsona diru dunena, edo aberatsena direnak, bai? Eta hori dira milaka batzuk bakarrik, eh? Azkeneko puntan daudenak. Eta hemen zer ikusten dugu? Azkeneko ia berrogei urtetan, azkeneko lau hamarkadetan, nola banatu den errenta. Sortze, metabolismo ekonomiko horrek, badakigu sortu duela naturan eta kliman izugarrizko arazo bat, baino baita ere errenta hori oso modu desorekatuan banatu egin dela. Eta hori ikusten duzue, ezkerreko kuadro gorrian, esaten du, munduko populazioaren ehuneko lehenengo ehuneko berrogeita hamar hori, errenta maila ikusita, jaso duela metabolismo horrek sortutako errentaren ehuneko hamairua. Bai? Eta aldiz, pertsona dirudunenak edo aberatsenak ehuneko bat horrek lortu duela horiek bakarrik errenta sortu den errenta guztiaren ehuneko hogeita bosta baino gehiago. Bai? Eta hori ikusten dugu, eta grafika honi, kurba honi, kurba honek badauka, bueno, ez izen ba, da, elefantearen grafika deitzen zaio, horrela, badaukalako elefantearen forma, bai, bizkarra eta gero trompa, bai, eta hori ikusten dugu, bueno, ba, hor nola dago klase ertain bat, nun gainera azkeneko hamarkadetan, eta hamarkada eta ia ia bi hamarkadetan, non hasten den nabaritzen bere errentaren pastela murrizten ari dela, bai? Eta hori oso importantea da geoestrategikoki edo geopolitikoki ulertzea. Iparra eta hegoaz hitz egiten ari garenean. Ze ingelesez Global North eta Global South ez da gauza geografiko bat. Ze Manhattanen ez, baina Nueva Yorken daukazu Global South eta Mexiko Distrito Federalen daukazu Global North. Oso dirudun diren batzuk ere bai, bai? Eta hori ikusten ari gara nola oso ez dakit nola esan, baina oso kontuz erabili behar ditugun kontzeptu hauek, bai? Eta espero da, eta uste dut esperoko dugu, non iparrean, bueno, herrialde garatuetan nola uzkurtzen ari den klase ertainaren baliabidea jasotzeko, errenta lortzeko zaintasun gero eta handiagoak izango dituen, eta ari da izaten, eta horrek iragingo du oso oreka berri bat, bai? Azkeneko, zakit, 50 urteetan edo ikusi ez duguna. Bai? Horre, errenta ezberdintasuna nabarituko dugu bai iparrean eta bai hegoan, bai? Dinamika ezberdinekin. Eta nik uste horrek eragina izango duela, eta hau eztabaiderako gai polita bat izan daiteke, ze politika, ze legitimitate edukiko duten politika berriek, energetikoak eta bar, ba, klase ertainetan, edo hainbat errenta maila ezberdinetako pertsonen artean, bai iparrean eta bai hegoan. Eta bueno, nik uste mundukiderentzat importantea da, segurazki hau ja kontutan hartzen ari zareten gauza bada, da mundu mailan eta kontinenteka ere gertatzen ari da lurraren banaketa gero eta okerragoa izaten ari dela, bai? Bakarrik Afrikan nabaritzen ari gara azkeneko, zagit, 41 urteetan, 50 urteetan, 50. hamarkadetik ona, lurraren banaketa justuago bat, bai? Baina ia beste herrialde beste kontinente guztietan, bai iparrean eta bai hegoan, nekazal lurraren banaketa gero eta okerragoa izaten ari da. Eta nekazal lurretaz hitz egitearen izenean, ez da bakarrik garia eta artoa eta arroza eta barre, oso importantea direna populazio guztiaren biziraupenerako, baizik eta baita ere biofuels deitzen direnak, ez? Basoen ustiak eta intensiboak, plantazioak, horiek ere hor kontutan hartzen dira. Eta hor badago informe oso potente bat, hor dakazue
pasako izuet presentazioan ebezue, non esaten duen, gaur egun, da, lurraren jabegoaren lurraren ehuneko batak dauka esto, mundu osoko lurraren hedaduraren ehuneko 70, bai? Eta hau ez da estatistika txiki bat, hau izugarria da, bai? Eta ordun ere politika kontutan hartzen ditugunean, ze politika egin daitezken egoan eta bai iparrean, kontutan hartu behar dugu ere lurraren konzentrazioaren eragin hau, bai? Ez garela beti herrialde txiroetan ibili behar nekazal txikiekin, ze kontutan hartu behar dugu, ia lurraren hedadura gehiena oso esku gutxietan dagoela eta gero eta esku gutxiagoetan dagoela. Eta horiek gero eta politikoki eta ekonomikoki gero eta inzidentzia gehiago eduki dute herrialde hoien etorkizunean, bai? Batez ere lurraren erabileraz hitz egiten ari garenean. Eta bueno, nik uste dut metabolismo, eta honekin ja bukatzen dut, gehiegi luzatu naiz, baina metabolismo ekonomikoa ez dela bakarrik hazkuntzaren barne produktu gordinaren adierazlearekin neurtu behar, baizik hor badaude beste gizarte arloko hainbat adierazle, naturarekin erlazionatu daudela hainbat adierazle, guzti horiek elkarrekin lotuta daudela, ez direla independienteak. Bata bestea, osea, loturak oso ez dut esango bak, konplexuak, ze batzuk nahiko, ez dira, hain, batzuk nahiko simpleak dira ulertzeko. Baino, eta gero gongo dira, bigarren mailako, hirugarren mailako, laugarren mailako lotura, gero eta zailagoa direnak ikusteko, neurtzeko, eta bar. Baino, badaude, egitura sozioekologikoa, edo sistema sozioekologikoa hitz egiterako orduan, hainbat, adierazle eta hainbat gai oso potoloa direnak, eta klima aldaketarekin zerikusia daukatena, baino klima aldaketatik haratago doazen batzuk ere bai. Eta uste dut hori, ba, garapena hitz egiten dugunean, ba, bai, klima aldaketa izan behar da lehenetsi behar dugun gai bat, baino ez modu independientean, ez modu isolatuan bizik, eta besteekin zerikusia dauzkaten beste motivazio edo impulsore, zuzeneko impulsore batzuk ere badaudela, ez? Eta bueno, ba, hori da pixkat, nik ere pasan egin zuen hausnarketa txoa.